Adimen urritasuna daukadan pirataria naiz. Eneko Sagarmendi. Bizitzan hainbat zailtasunei aurre egin behar izan diet. Baina hainbeste laguntza ere eduki dut. Nere ama beti ondoan. Aiton amona, baiteren nire zaintzaileak izan direnak, Ana eta Marieu. Zuei eskerrak nire ondoan egoteagatik. Palak niretzat suposatzen du lagunak egitea, taldekidei lagundu, kirolakin gozatzea. Ez gara etxean geldirik gelditu, eta horregaitik bidean aurrera egin du denak batera. Mastercup bezalako txapelketak asko laguntzen digute, gure artean ondo pasatzeko. Eta ez bakarrik ondo pasatzeko, lehiatzeko ere. Gure jokoak eta espektakuloak merezi du. Gu kapazak gara, nola ez. Animatu eta hurbildu frontoira.